Maila horiek zerbait esan ezutela. Behatzi maila izan zekezenak, behatzi entzuzelako zuten mailaztuetan. Orduan, etxeako bidean bat izan, hemen gora dala udalegin etxea zanek, eta ametxua hartu zen. Eta behatzen baldin badu ametxetan azten da, logiko zen. Eta ametxetan ikusi zen bere mailaztia. Eta nola bere mailaztia maila bezalek zirriborro bihurtzen zuen. Bale, oain, hiru esate detenean berriz, denak korrikateako zeate eta korrika sartuko zeate, bale? Atea inbarra marratik, Prest? Umiak endu? Bat, bi, eta hiru! Atera! Basartu, basartu! Bale, hila, Oain ingo dugu, denak Zapira muito, muito bakarrik, letra bazkazuenak. Bezala geldik, letra bazkazuenak muito, bezala geldik. Zenbakia muito, eta nola muito. Tabaino una saltaka. Eta